покажу.
bakoitzari guzti horrelako ematen zaio espirituaren ekarpena. Eta horrela, jakintsu hitz egitea ematen zaio bati espirituaren bidez, besteari espiritu beraren arabera hitz egokiz erakustea, besteari sinistea, espiritu beraren bidez, besteari espiritu beraren bidez, gaixoak sendatzea, besteari bidariak egitea, besteari profetadoria, besteari espirituak bereiztea, besteari hizkuntza ezkutuetan mintzatzea, besteari hizkuntza hori esan nahian adieraztea. Guzti hori ordea, espiritu batek berak egiten du. Berak nahi duen bezala bakoitzak banatu. Jaunak esanak. Galileako kanan egin zituen Jesusek bere
Evangelioan Jesusen ezer argi eta garbi utzi bat zigun, izan zen bere borondatea da guk elkarri maitatzen. Elkarri maitatuz eta lagunduz bizitzen saiak ezera. Eta maitasun hori ez da bakarra mundu ontan gauden bitartean. Maitasun horrek heriotzaren ondoren ere badirau eta iraun behar du. Gure hildakoak maitatzea, gogoan izatea, haien artea erregutzea, karidadezko ekintza bat dugu, errotizko ekintza bat, maitasun adierazten handi bat dugu. Horregatik, gure hildakoak gogoan izatea, haiek erakutsitakoa nola bat ere bihotzean gordez eta haiek egindakoa eskartuz eta haien alde sinistinok erregotuz eta nola bat ere gure hildakoa honratzea oso maitasun ekintza importantea da eta guretzako kristauentzako ezinbestekoa. Gaurkoan lontxonateko bigarren bezala ari ematen, bera gogoan hartuz, bere alde erregotuz, jangoikoari goiko zerua lan bezala eskatuz, batez ere esperantza sakon horrekin. Liburu santuetan, askotan, heriotza nola bat ere loarekin konparatzen da. Eta horrek nola bat itxaropean sentieratzen dugu. Egunaren kaduan pertsona neke egin da lan egin duen lontara sartzen den bezala, hala agertzen da heriotzako gogo batzuk denago, batzuk oso azterik, bestetan edade horrekin, baina eguna edo gure munduetako ibilbidea bukatzen zaio. Baina konparazio horrek gogoretak egina da Jesus eta ipatu duen hildakoen historia. Gure hildakoak ez dira desagertzen, ez dira suntsitzen. Hor ditugu alde batetik haien animak eta gure esperantza bat piztuko direla Jesusekara esan dutelako. Eta lo egiten duen biharagunean jentitzen eran bezala, baita ere gure hildakoak piztuko direla adierazten du gure fedeak. Eta batez ere horrek itxaropena adierazten dugu, transmititu nahi dugu. Aldi berean jainkoaren errukia amaigabea bukaezina dela adieraziz. Esan genezake, eta esan goroseko partera dela, gure hildakoaren alde erregutzea zaparte, haiengatik jasotako eskartzea. Lontxon egindako lan guztia, familien alde, herri alde, egin dituranak lan sortuz, beste egin dituranak eskartzea, pertsonak egiten dituen gauza honak eta honai batez ere erreparatzea, hori da oso kristauentzako gauza inportantea eta eskatu nirekin bihotzean eukitzean. Ikasteko ere guk eta mundu honetan gurekin bizitza konpartitu duen pertsona guztiengatik badegu zer ikasia. Oso batzuk badegu zer egiteko ikasteko dugu, baina denengatik ikastea badegu. Eta ikasi dezakegu hori, eman diguten ejemplua, eman dizkiguten aholkuak, haiekin bizitu duguna, bihotzean kontentzea altxorra horiak bezala ere, gauza erara da. Eta bizigeran artean ere, gure hildakoen oroimen hori gure artean dago. Eta horrek ere, haien mundu hontako presentzia areagotzen du edo zabaldu egiten du. Hoxe da gure esperantza. Gaurko evangelioa entzun dugu Jesus
egindako lehenengo iraia. Eta honekin bukatuko dut. Hain zuzen ere, Joan Evangelistak azpimarratzen digu hauxe izan duzan Jesusek egindako aurreneko ezaugarria. Eta iraia gehienak, ziren, jendea esatzeko, olakoak, baino bere lehenengo iraia izan duzan bere amak. Mariak ama beginak eskatu ziolako. Ezkontza batean zeuden, ezkonberriak haien lagunak edo haien ez ziren, oso gertukoak, Jesus loturatuta zegoen, ari bere ama ere bai, eta ama begina guardatu zen, arrakoa bukatu zitzaien. Ez da oso zen importantea, baino, esan genezake, halako ridikulu egiteko arisko zutela, edo polit bat izan behar zela gaizki bukatzekoa. Eta ama beginak Jesus esan zion, ardorik egiten ditu dira. Jesusek egin humorez bezala esan zion, eta izera jola zaio. Baina, herriko horretan bezala, ama beginak esan zion horroi egitzen zuen, berak esan zuena. Eta Jesusek ura ardorik egiten zuen, bere lehenengo irakia burutuz, baina amak esan. Eta honekin batez ere gogorazten digu, ama beginaren eginkizuna zer importantea da kristauaren bizitzak, gure bitartekaria baita. Jangoikoaren aurrean, bere bitartez eskatzeko eta berak guk babesteko horrego ama begina. Gaurkoan ere goreitako guztiak, oso bereziki loitxo, ama beginaren bitartekaritza horren hortan jantzen dugu. Eskatuz egin dezala, bere alde, haien alde, zeruan, beti ereko atxemana, erabateko gozan izan dezaten, eta handik gure alde egin dezala. Eta egin izan orain gure eskakiak. Eskan ez da jogun jaunari. Eskatuko dugu, horretan bereziki, kristauen batasunaren alde aste horretan,
Kristau batasunaren aldeko otoitz-asteak ospatzen du. Eta eskatuko diogu, Jesus hartzaile bezala aitortzen dugu guztiok, hartalde bakarra osatzen da. honetan, gure erospena gerta berritzen baita,
jaunaren opariaren horrigarria ospatzen egun bakoitzean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Eta gorputz honetan bizi garela ere, egunero sentitzen dugu zure maitasuna, eta betiko biziaren hasiera ere badegu. Eta Jesus, hilen artetik piztu zuen espiritua, lehen doai deguno, badegu itxaropen, betiko salbamen izango degula azko misterioa. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean goresten zaitugu, pozez abesten dizugula. Santu zera bai jauna, eta santotasun guztiaren horri giltzazua da, santu ogiako hauek zuen espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak santu zutenean eta bere gogoz gurutzeta zikoala, ogiak du, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman ziren esanez. Hartza zuen eta jan guztio guntatik, hau nire gorputza datar, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan karizaturik, errezen eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio guntatik, hau nire ogolaren karizatata, itun berri eta betikoaren horretan, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuniko dena. Egiztue hau nire horretan.
eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta egiz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoa jauna pizteko itxaropenean joan gure semeak eta hildako guztiak ere, harritzazu zure aurpegiak argitan, zautan batez ere, Lorentxo Ezetxea, Martin Salaberria, Antonio Rodríguez, Rocio Ausmendi. Haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizami guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagon Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenla, zuri aita jangoiko alguzti hurri, Espiritu Santuarekin batea. Ospeta aitza guztia, gizami eta gizami guztietan. Champatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, beldur gabe esan dezagun. Zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zainkaudena. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea zuzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasun. Errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunak pakea beti zuekin. Emaiozu pakea.
Eta gai erresponsoa